Kaixo, hemen gaude berriro, oraingoan hirugarren adinarako saio bat egingo dugu bikoteka. Bueno, hola de nuevo, vamos a hacer una sesión para, bueno, una pequeña sesión de para gimnasia de tercera edad por parejas, así que anímate. Vale, así mueve. Ni eskubila mugitzen baldin badet, bera ere eskubila, begira, bela una gora, arnasa botatzen. Jei, txipoliki, eta gora bestea. Bide gehiago. Oso ondo. Begira, oraingoan hanka, kontrakoa, zabaldu egingo dugu. Begira, arnasa botatzen ireki. Arnasa hartzen itxi. Honi, alde berdineko besoa gaituko diogu gurutzen. Ireki beso. Bale, oso ondo, begira, zabaldu pixka tankak, sentadilla, bai? Arnasa botatzen, sentadilla, arnasa hartzen, buelta bilako atera, arnasa botatzen bera, arnasa hartzen, buelta. Sei. Bale, oso ondo, begira, ni eskubiko besoa, bea ezkerreko besoa, rotazioa egingo dugu, bai, atzeraka, begira, zabaldu, eta atzera, buelta hartu arnasa, eta baini ezkerra bera eskubira. Rotazion de cadera. Silla mueve la izquierda y yo la derecha. Bire y hago. Osondo. Vale, pues ahora vamos a mover la cadera guerrilla mugituko dugu, zirkuloak egiten. Begira, saiatu, norabide berdinean egiten. Eta orain bestaldera. Zirkulo bat zentzu batera, eta bestea bestaldera. Azkenekoak. Oso, no? Eta orain, begira, puntetara jungo gara. Arnasa botatzen gora, puntas, cogiendo aire, ba. Arnasa botatzen gora, arnasa hartzen bera. Azkenekoak, bukatzeko, oso ondo, vale? Eta orain, koordinazio pixkat egingo dugu, begira, koordinazioa. Nik irekita, beak ere irekita. Itxi egingo ditugu batera. Itxi, ireki. Itxi, ireki. Itxi, itxi, ireki. Oso ondo, hau oso erresa, bai? Begira, aldatu egingo dugu. Bea, itxita, nik irekita. Hemen dikasiko gara. Hale, nik izten ditudanean, beak ireki. Cuando yo cierro, ella abre. Y viceversa. También muy fácil, oso erresa ere. Begira, aldatu egingo dugu. Itxita, itxita, irekita, irekita. Ikusten duzu, itxita, itxita, irekita, irekita. Bat izten duzunean, bestea ireki eta al revés. Animo. Bueno, espero de tondo egotea, bai? Eta orain zaiena, ahora el más difícil. Begira, irekita, itxita, irekita, itxita, bai? Nik bat irekita beste itxita eta bea ere, baina kontrakoa. Animo! Oso ondo! Azkenekoak, animo, ondo ateratzen ari dela seguro. Bale, oso ondo, bale? Ba, luzatu egingo dugu pixkan bukatzeko, bai? Begira, ireki besoak, besoa, zurbalda. Oso ondo, aldatu. Bizkarra zuzen mantendu, espalda recta,
lepoa alde batera. Arnasa hartu eta bota, respirando, eh? Osondo, aldatu beste aldera. Osondo, aldatu bukatzeko, bi eskuekin bera. Vale, osondo, ba espero, gustatu izana, eta hurrengo bate arte, eh?